zu gogoratzen dituzu inguruan ze baserri eta zeuden? Zure etxe inguruko basarriak edo etxiak edo? Bai, basarria bezala, bi bizitako basarria, lardi handi. Horko nagusia sastria zen, eta arrobi nagusia. Sastrieneko arrobia izan handiko arrobia izan du esan. Horko nagusia sastria zen, lardi handiko nagusia. Beste maiztarrak, ana bitarte tarrak zian. Beste aldamenean bitarte tarrak. Fakundota. Eta sastri horrepa arrobiakin izugarrizko martxasun. Izan handiko arrobia izan du esan. Torri de gertatu zizaion, ordu niri pariakin ibiltza zian, baina gara jaitako kamio jabazun. Harria ibiltzeko. Eta erreran, paso nibela bezala zen. Gero entzuten azpiti, baina paso nibela. Eta trenak aurrian eman zion. Kamio ja. Eta txofertzi juana saltentzu, eta kamio ja dezin dute. Zarazeneko etxiak eta aurrian pasata, dezin horko nauzi izana. Lardiko nauzi izana, sastria. Gero guk aldamenian genuen, beste palazioa tentzuten, gu palazioa esate genion, urteara jate oso dotoria zen. Eta Donostiko teize kliniketan corazón y pulmón esateaneko espezialista zen. Eta gu etxien peante, larditxe peante bezala, bila entzun. Doktor Castillo, izan duzun. Eta horrek izan duzun kapritxua, kanpo santu ikustezula, Andriak, eta etzul ikusi nahi. Eta gu aitona difuntua eta ayuntamentua eta permisu eskatu eta hor jarri zituen. Denetatik zumarrak, alkeziak, kastain arboloak eta kanpo santua tapatzeatik. Eta gizon hori, zeintzan, kutsatu eta beha tuberkuloso hiltzan. Eta ja gauzak aurrea, pila aurrea, baino pizti nahiteko ja bastante zimentazio eta hormio ja zuluak eta ina ua bukatu gutzi zitu. Jo oso bila dotoria zen. Bakin ja zailo, fronto jasun azpin. Eta fronto ja zik kotxia sartzeko han sartzezun. Eta gu libre mutiko eskorrak eta ara beti ez genuen libri izaten baino, algen nabinepin pelotan jokatzea. Fronto bezala markatu azu, eta horrik azu genuen lemeziko pelota jotziek. Gio izan du genuen, altzeko frontoia joteko grina. Eta hor, gizon hoi, biloi ezautu nun, geho Casano, goien, Casano, Jose Enrique Jose Casano, aurretikan, baina horre atorri zan Don Enrique Arzak. San Juango mediko titulorra zan, baina hor bizitze zen. Eta gizon horrepa, zugarriz kafezi jugazun be laurantzako eta beti morroiak izate zitu, hor ezosten itzezun. Arren rekuerdu epanik, hemen kopetian. Mutiko eskorran itzan, eta hor Elizako simito joan, atzaldian eskola sartzeko zain neola, ni baino sartxiaguak, ondakin harria aurre ate harrian, atze zizekon. Eta kopetian josian, eta erramun, erramun aurrizkua zanak, ferreteira lanea zikuenak harri hartu eta bertenea horrea eman zian. Kura entzian, eta txapa larrua jarri zian zintatekin eta izen bat egun eman honitun, amak esatezun eman ziala, ukuitu ziala, bini pintola santo eguna, sinalatua, ni mareatuta eroi. Eta hortut hasi zian, eta kendu ziaten, eta pasmuak gua, eta orduan ja, bizi justutik, eta nitzan baina horri atu zizaiten, zulua. Don Enrique Arzak, arren rekuerdua, geho, nik izan duen tratua, geho, behakin. Eta, dola xe. Beste inguruko bazarriren bat? Inguruko bazarriren bat? Larraundi, peune gu peunekin,
lindante esatean, aterrenua lindante genitun, peunekin. Eta peuneko izona bizitze zana, peune alako tokitan zeon sokuan, terrenuak hemen zituen, egun guztik etortze zan, honea. Eta neu partian, gu etxe aurri ontan, ole etortze zan, euskila jotze baizion, lardi txikiri, eta peunen ez zuen euskilik izaten. Eta honea etortze zan, peuneko naiztartzan, baina, eta peune. Jo, txingurri zautu, bai, zautu, nen txingurrinen, de limiziko laun arteko arrai, kasuelka arrai jati antxein nun. Nea nahi difuntu egaman zian, eta goguan hartu nun txingurrine, gero denboak egin txingurrinen, arraizko arra kibilin itun. Ni heltzeru izan du nahiz bizi guztien, eta izugarrizko eskapain nun. Dolariako korrientia ukuitu eta elektrokutatu eta nintzen nien gehatu txingurrinen, bai. Eta gero bazarripaz, gentzia, ja, goien eitezia, eta go inguruan zian, larra hondia zan duten eta.